teknologia berriak baliatzea geroz eta ohikoagoa da gure egunerokotasunean, eta COVID-19-aren pandemiak argi utzi du hori. Telelana, online eskola, bideodeiak. Pandemiak ekarri baditu ere gurean geratzeko etorri dira, eta teknologia berriak etengabe berritzen eta aldatzen joango dira, eta gizakioi tokatuko zaigu horietara egokitzea. Laugarren industria iraultzan murgilduta gaude, izan ere gure industrializazio prozesuetan inteligentzia edo adimen artifiziala txertatu da dagoeneko. Lehenengo iraultzako protagonista elektrizitatea izan zen, ondoren katean lan egita etorri zen eta beranduago automatizazioa. Eta orain, esan bezala, hiru inflexio puntu horiek gaindituta, adimen artifizialak laugarren industria iraultzara ekarri gaitu. Alemanian hasitako olatua berehala iritsi da Bailarara. Digitalizazio eraldaketari buruz hitz egiten dugunean, batzutan nahastu egiten ditugu eraldaketa, bai, digitala eta digitalizazioa. Eta horrekin adibidea jartzen dugu, ezta, musika arloan, bai, lehen viniloak geneuzkan, euskarri bat viniloa zala, eta atera zan compact disa. Orduan, compact disan analogikoa digitalara bihurtzea, baino hori izan digitalizazioko prozesu bat. Prozesua etzan eraldatzen, negozioak eraberea sartzen ziren, eta gero sortu zen MP3, Spotify eta horrelako guztiak. Hori da eraldaketa digitala. Non negozioa aldatu egiten da, diru sarrerak bestera batera sortzen dira, ez da euskarri aldaketa, baizik eta prozesuan negozioa eta guztia aldatzen da. Orduan, Euskadi mailan digitazio aldetik gero eta gehiago egiten dugu, bai, eta nire zen maila Europakin alderatuta, orain dara gutxi atera dira datu batzuk, ba, Europa mailan ikerkuntza munduan Euskadiko batezbestekoa Europa mailan inguruan dagoela, bai, ikerkuntza aldetik eta estatu mailetik aurretik goaz eta beste ba, estatu baten aurretik goaz, zentzu horretan. Baina eraldaketaren inguruan gehiago kostatzen ari zaigu, pixkat negozio berriak eta sortzeko. Eta arlo horretan, zerbitizazioa pizkat indarra gehiago hartu du. Non zerbitizazioa da, azken finean, guke onak gara gauzak eta fabrikatzen eta egiten. Horta, saltzen ditugu produktu mailan. Orduan da, zerbitzu bat saltzia, produktu horri lotuta. Makina bat saltzen dugu, baina saldu nahi diogu ba, software bat edo prozesu bat edo zerbitzu bat horren inguruan. Eta horretan gabiltza, eta hor, bueno, hasi gara gauzak egiten, baina behintzat aukera dauzkagu gauz gehiago egiteko. Bai kostatzen zaigula gu Euskal Herria mailan eta Debagoiena inguruan baita ere, ba, kaso horretan, batez be, Gipuzkoan asko gertatzen den gauza badala pime asko dagoela, edo mikropime. Ba, enpresa oso txikiak, gehienetan erdi familiarrak, 5, 10 langile tartekoan. Eta hor, digitalizazioa pixka eta erronka da oraindik, osak, orain sartu behar dira. Zentzu horretan laguntza asko daude, bai? Bailara inguruan, Eusko Jaurlaritzak, Foru Aldundiak, beti saiatzen dira, ia laguntza guztiak, enpresa mota horiei zuzendurik. Osak, gainantzeko guztiak, erdi mailako edo enpresa handiak, ja, pixkat hori barneratuta daukate eta ordu nahi dira gauzak egiten. Automozioko arloan, sektore horretan, ba guk dauzkagu enpresa asko, bai, Fagora Ederlan eta horrelakoak, lan egiten dutela kotxen fabrikatzen entzat. Adibidez, ba, leheno igual inbartzan pieza bat eta zuk pieza hori fabrikatu. Hori etxe, osea, kotxen etxeko lekutik eskatzei zue, nork fabrikatu duen pieza horretan, zein langile, ze ordutan, osea, gero eta informazio gehiagoa idia eskatzen. Orduan ez da bakarrik pieza hori egiteko, baina pieza horren inguruan dauden informazio gero eta guztia, merkatuak eskatzen digu hortan egotea. Bai. Ba, hasieran egon zan, guzti honekin hasi ginenean, ba, egon zan, bai, pizkat, kezka hori hoz, ze gertatuko da, robot batzuk etorriko dira gire nire lanposturako eta nik kalian geldituko naiz. Gaur egun ikusi da sartu dien automatizazio eta robotizazio guztiak izaten dira kontzeptu bat, bateren inguruan, laguntzaile moduan. Osa, que langilea pisuak hartu behar baldin baditu, ba, jartzen dugu robot bat
pisu horrei laguntzeko, baino langilea jartzen da, jarraitzen du eta robotaren laguna dauka. Orduan, robotizazio kolaboratzaile, robotizazio laguntzaile, horren kontzeptua jasatzen dugu. Ze, gero eta gehiago, enpresan neurtzen dana da flexibilitatea gauzak egiterak orduan. Orain aukiak egiten ditugu, baina hemendik 5 urtera igual bizikletak egiten ditugu eta hemendik 10 urtera ateak egiten dugu. World Economic Forumek 2020ko lanaren etorkizunari buruzko txostena argitaratu du oraintsu eta bertan jasotako datuek diotenez, 85 milioi lanpostu desagertuko dira orain arte gizakiek egin duten lana makinek egitearen ondorioz, baina bestetik 87 milioi lanpostu berri ere eratuko dira gizakien, makinen eta algoritmoen arteko eragiketaren ondorioz. Beste modu batera esanda, lan errepikakorrak 15%-tik 9%-ra jaitsiko dira, baina etorkizuneko lan berriak 7%-tik 13%-ra igoko dira. Indikatzaile positiboak begi bistakoak dira Lakarraren ustez. Bi indikatzaile moduan, bat komentatu duguna, ez da, bat ez bestekoa ikerkuntza mundu horretan gainetik goazela. Bai Euskal Herria mailan eta Gipuzkoa eta Baiaran inguruan, bereziki, ez da? Gipuzkoa izaten da zentzu horretan onena da bilela. Bestetik, Fagor Etxetresna itxi zanean, hor zeuden 800.000 lanpostu zuzenean ia manual eskuz egindako lanak egiten, eta ia gehienak ba, berziklatu egin dira beste lanpostu batzuetan. Digitalizazioko arloan, igual ba, ez dakit, biltegi batetan lan egiten, baino produktuak ordenagailuen bitartez sartzen, eta horrelako, osake, bi hiru urteetan hainbeste lanpostu berriz sartzea, ba, indikatzaile ona da. Eta hirugarrengo indikatzailea, gabiltz, ba, unibertsitatean, ikerlanen, gainentzeko zentro guztietan, iragarkiekin, ba, jente aditua, arloletan, analizi datuetan, zibersegurtasunetan eta bar, eta ez dugu lortzen. Ez da jendeak ez duela, osea, kurrikulunak ez dira heltzen. Orduan, badaude lanpostu batzuk sortzen nahi diala eta pertsonaien beharra daukagula, eta bestia pizkenaka, ba, pizkenaka amortizatzen nahi gara, inguru mailan, ez da. Bueno, nire zen Asier Arretxe Zarreta da, Arrasatekoa naz, 24 urte ditut, eta ba, Mondragon Unibertsitatean ikasi nintzen ikasten ingeniaritza informatikoa, gero ikusi nauen, ba, zibar segurtu ezin dien, eta datu analizian, ba, aukera, etorkizunean, aukera asko izango nitsula lana bilatzeko, eta ba, erabaki nauen, ba, datu analizia, zibar segurtasuna eta hori konputazioko masterra ikastia. Bueno, ba, nik azkenean zibar segurtasuna ikusi nauen, estudio asko eta irakurri hostian, ba, ikusi nauen, ba, zibar etorkizunean, demanda asko egongo dela arlo horretan, eta esaten daue, ba, jente asko ez da bilela formatzen demanda hori aurre itxeko. Demanda gero esaten dixoa da, estudioanek esaten daue demanda hori onditzen jungo dela. Zentzu horrekin, ikusten dugu oinarrizko teknologiak erakusten ditugula, baino kudeaketa edo aldaketa kapasitate hori saiatzen gara berpisten eta lantzen. Ze azken finean ikusi dugu, jo, nik erakutsiko dizut, hau, gaur egun hau martxan dagoena. Baina hemendik 10 urtera ez dakit hau, ba, segurenek ja zahartuta gelditu da, beste zerbait berria hori bera, eta horretarako prest egon behar zara, ba, lan mundu hori, pizkate, eraldaketa hori saiatzen egiteko. Ze ikusten badugu, gaur egungo enpresak, hasi ziren fabrikatzen gauz batzuk, orain idea fabrikatzen beste batzuk, eta hemendik 5 urte ez dakigu zer egongo diren, ze merkatuak, eraldaketa hori eskatzen dugu. Nik uste dut, danok oso konstiente izan migarela, teknologiak oso azkar garatzen dela teknologia berriak urtero ateratzen diela, eta nik uste dut, aprobetxe biogula, teknologia garapen berri horrek, ba, gure onurarako erabiltzen. Gaur egun, osasun mailan ikusten dugu, aukera asko daudela, ez bakarrik ospitaletan da hori, baizik eta zahartzaro aldetik gero eta behar gehiago sortuko dira, jendeak ikusten da residentzi mailan ez da la sartuko enbeste jendeak, eta gero eta gehiago jende zaharrak ba, beharko dutela ba, etxian teknologia aldetik bai, ba, laguntzak bere bizitzan, bere etxian lan egiteko eta segurtasun maila horretan. Bai. Azkenean importantia da bai, garatzen den teknologia berri hori bai, transferentzia bat egoti enpresetara ez, eta gizartera bai. Azkenean ba, enpresetan eta gizartean ba, onura horrek ba, igerri alizateko. Ze, aldaketa hori
enpresan ikusten dute eta nahi dute, ba hori, ba zentzu horretan eta formakuntza gehiago jaso arlo horietan. Eta gero eta gehiago egiten dugu guk formakuntza enpresarentzako. Bi arlotan alde batetik divulgazio mailan, ezta, jakiteko eta ulertzeko mundua mailan zerraidie egiten eta nondik nora eta erronka nondik nora etorriko diran, eta gero bestetik ja gaur zehatz batzuetan, datu analizia, machine learning horretan, zibersegurtasun horretan, bueno, horrelako arlo zehatz horietan, ezta. Ikasten ditugun teknologiak diek gaur egun asko erabiltzen den teknologiak, me igual posible da teknologia horik etorkizunean ba, ez erabiltzia, ez? Hasiko oso garrantzitsua pertsona batek mundu honetan ba, egunero ba, bere formakuntzakin jarraitzia. Sektore guztietan teknologiari sartuta egongo dela, eta guk enpresa moduan edozein sektoreetakoa izan da, hori ikusten ez badugu, kompetentzia kanpotik etorriko da eta kanpoan utziko gaitu. Osake, erronka da ikustea, digitalizazioko prozesu hori sektore guztietan arrakasta izango duela, ez da? Nire erronka hundizena edo izango dela ba, teknologietara adaptatzia, zatek azkenean zuk atzian geratzen bazare, ba, gero zaila hau izaten da ba, eguneratzia teknologia berrietan, eta nik uste importantia dela ba, bakoitza prozesu bat eukitzia, ba, teknologia berri horritara, ba, teknologia berri horrik ezagutzia eta horritara adaptatzia. Bueno, bakoitzak ikusi behar du, ez da, baina ni beti positiboa izan nahi zer horretan. Osa, arazoak ikustea errexena izaten da, ez da? Baina aukerak ikustea hori asko kostatzen da, eta, bueno, esaten dugu, ez da? Adibidez, dendariekin gauza askotan gertatzen zaigu, horrelako ikastarak ematen ditugu dendariei, beraik beti ikusten dute Amazon moduan edo Internet moduan, ba, ez dakit zerbait txarra beraientzat, eta nik esaten dut, bueno, baina bestetik badoz, kasue aukera batzuk, zuek bereziki produktu batzuk saltzeko aukera daukazue. Tabernarien munduan, ba, gero eta gehiago arrakasta dauka ba, janari eta etxetera eramatea, eta horrelako, bueno, beti badago aukera hor sartzen den, ezta? Eta ikusten badugu hori aukera, eta ez arazo bat bezala, ba hobeto joango zaigu, bai. Azkenean, 21. mende honetan, teknologiak azkenean onura asko ekarri ditzula gizartera, adibide moduan, ba, medikuntzan, ba, abantze asko egon die, pertsonen arteko komunikazioan be bai, eta nik usteot onura gehiago da zela onurak ez dienak baino. Teknologia geratzeko etorri da eta lagun edo itxail izan gure eskuetan dago. Hortaz, erreportajean ikusitakoaren aritik digitalizazioa eta eraldaketa gure alde baliatzean egongo da koska.